out of the rainfall. Emakumea eta kartzela gaia izan da, bai aipatu dugu, behin baino gehiagotan, nola emakumeok kartzelan egoterakoan badugula edo ordaintzen dugula zigor bikoitz edo euskal preso politikoa izaterakoan eta emakumea laukoitz ere, ez? Badirudielako emakume onaren rolari utxe egiten diogula eta orduan horrekin sozialki zigortzen gaituzte, gero zigor pertsonalantzeko bat ere badugu, inposatzen zaigun rol horri guk utxe egiten diogulako sentipen horretatik eta gero penala, bera, zigorra judizialki jartzen digutena eta gero guzti horri gehitzen zaio euskal preso politikoa izateagatik areagotzen dizkigutene murriztapen guztiak, ez? Eta gaurko hitzaldian, pixkat oinarri hori hartuta, emakume izan da murriztapen gehiago ditugula, euskal preso politikoak izan da gehiago ditugula, ba, bueno, pixkat egunerokotasunean nola bizi ditugun murriztapen horiek, komentatu dugu ba, bizipen pertsonalitatik. Azpimarratu nahiko nuke genero harremanek ere ba, nolako eragina daukaten espetxean ematen diren harremanen inguruan, ba, bueno, alde batetik emakume eta gizon eredu horiek ba, gurean ere eragina badaukatelako, ez? Eta bi bloke handita nagusituko nuke, ba, alde batetik izango litzateke gizonezkoaren irudi hori, ba, gizonezko borrokalaria, gogorra, denetarako prest dagoen hori, eta beste alde batetik egongo litzateke kontrakoa dena, ez? Edo laranjaren beste erdia litzatekela emakume zaintzailea, goxoa, eta horrek guztiak gure iruditegian ba, eragin handia izan duela uste dut, eta azpimarratu barreko zerbait da, horrek sortu ditulako ba, gizon militante edo presoaren iruditegi konkretu bat, eta emakume zaintzailearen beste bat, ez? Kendu gabe batek eta besteak bizitzen dituzten egoera gogorrak direla eta azpimarragarriak direla, uste dut aipatu behar dela ere emakume presoak daudela edo maskulinitate eredu horretan sartzen ez diren gizonezko presoak daudela eta horrek guztiak eragina duela ba, beraiek duten espetxarekiko hurbilpen horretan, ez? Eta beste kontrako puntuan izango genuke zaintzarena, kanpoan geratzen diren horien guztien lana, oraindik ere oso feminizatutako lan bat izan dena, eta bueno, azpimarratzeko lan horren garrantzia behar beharrezkoa dela preso politikoen egoera ba, alik eta onargarriena edo bizigarriena izan dadin, baina pertsona hauek ere ba, beraien babesa, zaintza eta horren beharra daukatela, eta uste ba, bi horiek azpimarratzea beharrezkoa dela eta kontuan izan behar ditugula inguruan ditugun senide eta lagun guzti horiek ere ba, emozionalki ere babes hori beharko dutela.